Ni Itziar Murgionda Agirre naiz, Labairu Fundazioko itzulpen zerbitzuko itzultzaile eta zuzentzaileetako bat. Niretzat Labairun lan egitea da beti zerbait ikasteko aukera, ez? Alde batetik profesionala garelako, baina hurbileko tratua ere badagoelako. 2017an hasi nintzen hemen lanean, baina aurretik unibertsitateko praktika batzuk hemen egin nituen, 2014 inguruan. Batez ere itzulita zuzendu. Gero horrez gain eskaintzen dugu itzulpenak egiten trebatzeko ikastaro bat online, eta horretan ere irakasle lanetan edo ni aritzen naiz.